eta biok hasiko gara, eta gero lankidea aurkeztuko dut. Zerbide. Goizeko 10:28 eta aurkezpenean esan bezala sustatuko lagunak prest. Teknologia eta euskara uztartzen dituzten albisteak partekatzen dituzte sustatu.eusen horietako batzuk aukeratu eta bentsa kontatzen ditugu. Baina aurkezpenean esan bezala gaurkoan albiste berezi batekin eta saio berezi bat ere egingo dugu Luistxo Fernandezekin eta beste gonbidatu batekin ere. Egunon! Bai, egunon, anaitze, astero sustatuko lagunak aurkezten gaituzu, normalean, bueno, mandoetan egoten da bat, baina hemen aurpegia ematen laguntxo bat azaltzen da, baina gaur beste lankide bat gonbidatuko dugu, propaganda pixkat egingo dugu, batzuetan gure produktuez jarduten dugu, egunean behin jokoari buruz desentetan, hemen gabiltzan urte gutxi hauetan. Taxania jokoa azaldu genuen abendu partean, eta gero ere agertu da, baten. Eta gure etxe honek, sustatu egiten duen enpresako desintasek, joko aplikazio berri bat atera du, Shiba. Eta Shiba komandoetan dabilen Jon Lizarazu, aurkeztu nahi dizut. Jon, aurrera. Kaixo, Jon? Egunon. Zer moduz? Ondo, hemen. Luistxoren sarabetan barrura. Ni baino profesionalago, youtuber baten parafernaliakin, mikrofono profesionala, eta ikusten duzu. Bai, gure maiara, Edo gainetik. Twitcheko sasoietako ondarrak, hemen. Bueno, Shiba aurkeztu duzu, probatu dugu, ez dakit entzuleren batek edo probatu duen ez, baina, bueno, Shiba, nondik dator hau guztia, zergatik sortu beste joku bat, konta guzu, Jon? Bueno, jokuekin ja pixkat eskarmentu hartutako desintaxen, ikuste ginean bazegoala hor beste utxuneren bat denpora pasarako geixau bideratutako jolasekin, ez? Eta, bueno, letrazopa eta bikote jolasen estiloko jolas sorta bat aukeratu, eta horrek sortuta aplikazio formatura ekartzea erabaki ginoen. Primeran. Bueno, eta zertan datza, aplikazioan sartu eta bapatean 3 joku agertzen dira, baina hau nola da, konta iguzu? Bai, bueno, dauka... Erakutsi ez da? Erakutsi baitza. Bai. Konektatukot mugikorra eta partekatuko zuete pantalla, baina, bueno, funtsian, egunean 3 joko mota edo 3 partida desberdine proposatzen dira. Gaurko bolada kontzeptua sartu du hemen, boladan mantentzeko erronka hori sartuaz, eta 3 jokoak ebatzi ezkero, eguneko bolada osatzea lortzen da. Eta horrezaz aparte, jokoan daren irten lehizken mota desberdinak probatzeko katalogo bat jarri du erakusgai, beti egunero joku berdinak agertzen die katalogo horretan, baina eguneko erronka horri heldu aurretik probatzeko lekua. Jakiteko pixkat nola da, ez? Bueno, hori aurrera egin aurretik bai sartzerako, adibidez egunean behinen eta telefonoa mugikorra jartzen da, baina kasu honetan Gmailekin. Bai, Google eta Appleko loginak jarri ditugu, pixkat erabiltzaileantzat errezagoa dalako usteakin bebai, eta bagabitze buruan beste login sistemaren bat, email bidezko loginen bat, beste modu igual pixkat bat komplejutxoagoa, baina bintzat modu libreoan inalizateko. Primeran, bueno, hori alde batetik gero sartu, esan dugu, 3 joku izango derela, gero jokoen katalogoa ere, probatzeko pixkat bakoitza, eta ez dakiz zerbait ikusteko edo baten bat probatzeko bai, izango dugun. Zeinetan jokatu duzu gaur ondo, anaitze? 3 aukera horietan. Gaur zalduna bikoteak eta gaurko hitza agiri dira. Gaurko hitza Word dela izango litzakena, bikoteak memoria jolas bat, eta zaldunana ulertzen igual komplejuena, baina
Bueno, esplikatu ezagun igual. Venga, animatu. Bai. A ver. A ver. Zaldunarekin? Bai. Venga, bai, bota. Ja, hemen agertzen da zaldunan aurre portada bat, eta gaurko pista kargatzen da pixka bat pentsatu ondoren. Orduan, hemen erabaki behar da, hitza nondikan hasten da, dauku lauki bat hiru bider hirukoa, erdian ez dago letrarik, beste letra guztiak hartu, eta zaldunaren urratsa jarraituz hitz bat osatu dira. Eraikuntzarako materiala, morteroz eta artxintxarrez egiten dena. Ja. Nik uste dut badukatela pista bat. Nik ere... Ez que nik jolastu dina izarro. Zu jolastu duzu, Luztxo, nondik hasten da. Bueno, pista ona daukagula esango nuke, eta H-arekin hasi. H-arekin hasi. Eta L bat eginez. Behera. Eta hemendik aurrera ja. Gora. Bidea jarraitzea besterik ez da. Azkar puntuak emateko. Eta hormigoi. Eta bueno, hemen ikusten daia, partidaren emaitza, hitza hormigoi izan da gaurkoan, eta goian agertzen die, gure eguneko ekintza horren emaitzak. Nola baita izateko, beste jokalariekin alderatu. Alderatu. Ikusten da, xibalari guztiak nahiko azkar ibili dela, bataz besteko 18 segundoan dago, eta gu 55 segundoan dindu, hemen probarako zera honekin. Eta berriketan ibili garelako. Hori da, barkatu, xibalarien 18 segundu, eta nik laguntzat dauzkaten horrena, bueno, media azkarragoa, 18 segundu. 12 segundutan ingen gaur. Betxo, azkar. Eta lagunen kontzeptu hori sartuta, dugu baitza lagune horri bat, norberak aukeratutako jendea jarraitzeko, eta gero horren alderaketa bat ikusteko partida bakoitzan emaitzan, eta gero bestela gainontzeko xibalari guztietan bilatzeko aukerakin. Gero, arrobaren izena hori, ez du norberak aukeratzen? Hasieran alias hori ausazkoa da, eta bakarra da. Gustatu ezkio? Hori da, gustatu ezkero, aurrekna dagona bezala, basurde abertzalea, jarraitu lehike izaten basurde abertzalea. Vale. Eta bestela, badago aldatzia norbere profileko atalera joan da, gure hainbat informazio ikustiaz gain, dago aukera aldatzeko, eta hemen bai irudia, erabiltzaile izena, zein ez izena. Ez izena aplikazio guztian zehar bakarra da, hau da, ez dago beste basurde abertzalerik, lagun horren kasuan, eta hori nola sortu duzuen, nola ere ikitzen da hori? Bueno, ausazko zera bada, jarri ginen goiz baten minutu batzuk hartu, animaliak zerrendatu, adjetibo edo delakoak zerrendatu, eta horren nahasketa bat ausazkoa sortzen da. Marrazo trebea, nerea. Marrazo trebea, bueno, Oso bitxia da, Bueno, batzuk bai aldatu dutela, ikusten da, ez? Bai, hori da, ikusten da, maite bat ikusten du pantailan, bueno, jende asko jarraitzen dago. Bai, jarraitzen du izenarekin. Bai, armi arma txikia, gamelu polita, bueno. Armi arma basatia, bai, bueno. Animaliak eta adjektiboak dira. Adjektiboak, bai. Hori da, zerrenda bat eta beste zerrenda bat eta kombinazioak. Primeran. Bueno, beste jolasen bat edo probatzeko, bai? Grafikoa dena, igual, zer moduz? Zein, grafikoa? Bai, hitz joko bat eta... Edo bikotena, niri gustatzen jate. Vale, bai. Gustoko dut. Aurkitzeko bikoteak, lehena, gaur gazteluak. Bai. Bata. Bai. Hemen ikusten gaiz lau bider lauko zea bat, taula bat, eta, bueno, buelta ematen duzu lehenengo... Hori? Lehenengo... Bai, ez? Hori da. Ondo. Buelta emandakoan, bi buelta emandakoan, bat baldin matoz hor geratzen dira, eta ez badatoz bat, atzera buelta. Gorrixka, bueno. Hau, ez da bigarrena? Ez. Ez bigarrena Japoniak. Osaka, bigarrena Osaka, hori da. Gau, ibili zara, ez da? Oin dela gutxi, bai. Horrezko gaztelura igo zinean. Igo ez, baino kanpaneko ginen, bai.
A ber, ni ja Hori galdu da, naiz, hiruren Hiru, bat. hau, Hirugarren Bigarren, lerroan, hauxe, hori. bai. Ez dakit Eta zen. hau, ez, hau bai, bai, eta bai. hau bai. Listo. Oso, primeran. Bueno, eta hemen emaitza Konparaketa. moduan, erakusten die zenbaki batzuk, eta zenbaki horrek die Mhm. zenbat saiakeratan lortu duzun gaztelu hori, edo, Begira. txartel hori Mhm. azertatzea. Mhm. Eta, bueno, hemen berriz emaitza bezala, zuzenekoanen kontuak, motel zenbaki dira. Bai, ondan 35 segundutan nindendik, adibidez. Bitxu, ondo. Ondo. Xibalaria baino, hobeto. Eta gero hor dauka partekatzeko botoia, norberak bere emaitza partekatzea nahiko balu, irudi bat ateratzen da honekin, eta pixkat, Instagramerako edo prestatutako funtzionalitatea. Begira, primeran. Bueno, eta gaurko azken egingo deu, jake jarri gehan, ez? Gaurko hitza, venga bukatu digun. Hoi da. A ber, ni beti azten naiz txorirekin adibidez. Ez dakit zeratik, txori, probatzearen. Bueno, erre bat badauka, baina ez da hor. Eta pista, etorriko da hori, eta pertsona izaki biziez mintzatuz adin handia duena. Eldu. Bestio? Zahar. Eldu. Ez da eldu. Zahar. Zahar izan du. Zahar. Bai, zahar. Oi. Propaganda, zikina. Haure bai, parte. Haue bai, sartu du iragarkien sistema sartu du, Tanzanian partida emaitzan bukaeran agertzen den bezala, baina Xibarako moldatu du pixkat eta bolada osatutakoan agertzen da iragarki hori. Azken fina, lehenengo bi partidetan zera gabe iragarki gabe jolasteko aukera da, eta hirugarren honekin, zera. Eta, hemen beste aukera bat, emaitzen visualizazioan, xibalarien artean, euneko ze portzentaian barruan zauden. Kasu honetan, euneko 45 barruan kokatuta gara, erditik gora ordan. Primeran, bueno. Eta gero, perfilera, bueno, hemen ja jokastu duzu, eta gero perfilera zoaz, eta... Hasierako horrean, hemen norbere datuak ikusten dira, agertzen dira, bi grafiko mota ikusteko aukera dago. Nolabait, ebaluatzen du jolas mota bakoitzan arabera eta partidan emaitzan arabera, logikan, memorian, azkartasunean, matematikan eta hizkuntzan, ze gaitasun nolabait esateko daukun lortuta. Eta grafika honetan norbere profilean agertzen dira norbere datuak eta xibalarien media horrekin alderatuta. Eta horri berdina ikusi leike gure lagunak kotilatuz, esaterako Iker Rokerren profilera begiratuta, hemen ikusten da Iker ni baino hobia dala, orokorrean, danean, eta hemen sortu nahiken nik nire pike bat, esaterako, ez dakit, beste norbait baino hobea izateko helburu horrekin jarriz, ez? Bulegoan hasi daia batzuk, nizu baino hobea naiz matematikan, eta zu ni baino hobea memorian. Ze ona. Primeran. Bueno, eta astea osatzen duzunean, zerbait edo puntoketa bat egiten da, edo egunez egun bakarrik? Egunez eguneko kontua da, eta boladan luzera, ez dago asteaz edo hilabetiaz moztuta, orduan. Norbera nire kasuan ikusten denez, garatzaile bezala eta nahiko friki bezala, 35 eguneko bolada batekin daia. Eta, egun bat ahazten baldin badot, ez dakit, oporretan edo igual, moztuko da nire bolada eta hasiko naiz zerotik. Baina ez dauka loturarik hastiakin edo hilabeteakin. Ados. Gero, jokoan katalogoan probatu dut, eta beti berdinak dira. Ezin da jolastu, zehau, beti esaten dugu, Lustiokin egunean behinen hasi ginenen ere izketan ez, baino gehiago nahi dut jolastu egunta, ez? Ez dago aukerarik. Egunean behin bezala. Hori da. Bueno, dosi txikiarenak uste dut funtzionatzen duela. Eta, katalogoa jarri nahi zen du batez be, gerora joku berriak bekartzeko asmoa badauku, eta joku berri bat datorrenean, azken finean, egunean behinen galderak, itauzka 3 erantzun posible, eta
funtzionalo berdina da, klikin diozu eta punto, baina hemen azkenean jokatzeko modua nola desberdinak izaten dien, jokatzeko modu hori ikasteko behintzet, katalogoan bakozu aukera, naiz eta berdina izen, baina behintzet lortzeko, ez dakit, kento baten eragiketan nola osatzen dan edo, norbere erronka pertsonal hori gauzatu aurretik, probatzeko. Primeran. Eta jokuak nola sortu dituzue? Hau da, bai irudiak hau guztia, nondik elikatu duzu, eta nola sortu duzue? Irudi aldetik, bikoteen jolasian eta aukeretan dago, irudiak erabiltzen die, eta irudi horrek Commonseko iruditan oinarrituta dare, guk gure rekorte batzuk ditu, komeni jakun irudi xantzatisa erabiltzeko, baina dana irudi libreak die. Ez dago gure bestelako edukirik. Primeran. Bueno, probatzeko Shiba deskargatu, esan dugun bezalaxe momentu honetan Google edo Appleko identifikazioekin sartzen zela aplikaziora, izen xelebre bat jarriko zazu, tokatuko zazu, eta nahi izan gero utzi dezakezu, bestela aldatu profileko atal horretan. Eta ez dakit zerbait ahaztu zaigun, zerbait gehiago bai aipatzeko aplikazioaren inguruan, evoluzioaren bat, zer espero duzuen Shibatik? Jendeak denbora pasarako aukera berri bat eukitzea, baina beste formatu igual lasaiago eta ezain kompetitibo baten. Egunean behinek eta takzaniak bai eskaintzen dabe sailkapena eta erronka eta taldea eta nina izonena eta zehar puntu horretan, baina honetan beste zentzu baten ikusten dut, sentitzen dut inguruan da bilela jendea baitza jolasten, baina modu patxaroso baten eta erronka pertsonal hori superazio personal moduan hartuta. Ni jolastu dut eta gustora gatu naiz gaur, independenteki bestiak zein da. Zein duen, ez? Primeran. Jon, mila esker, aurkezteagatik, Shiba aurkezteagatik, oso politia da. Gero, diseinu aldetik ere sartu gaitezke ez, baina nahiko garbie errax ez? Ez dakit nola ditzen zaion aplikazio errax bat edo danen edo... Ez dakit termino berezirik da hone... Ona da. Ona da, hola, simple da, baina badau, ez? Ez diseinu garbia... Eta gustoz ere, Garbia da, nahiko simplean modu baten esateko, eta gero koloreak ematen ditu joku bakoitzak pixkat, toke hori, baina bestela nahiko garbia, ez da zuri beltzeko estilo horretan. Intuitiboa, ez? Bale. Hori? Ondo. Ondo, interesgarria da hori. Adjetibo moduan jartzea, ondo. Primeran, esan bezala Shiba aurkeztuta, gero sustatu.eusen ere albistea egin duzue, eta azalpenak, eta informazio guztia ere horra gertzen da, Luisio? Gaurkoa sakonagoa, eta mamitxoa, YouTubeen ere jarriko dugu, eta pista honak norbaiti pasatzeko ulertu aurretik, baina honena da shiba.eusetik edo aplikazio dendetatik, Shiba bilatuta isarekin, eta instalatuta probatu. Hori da. Mila esker, gurean egoteagatik beste behin, zuzendari lanetan ibiltzen da, Luisio, ez? Beti, gaurkoan aurpegia. Baina, gauza da hemengo 20 minutua betetzeko, ni dedikatu naiteke. Txandaka edo, plantatu bat duzu? Gonbidatzera beste zerbait zitzeiteko, haimin artifiziala, zere badaki, ni baino gehiago, seguru, programazioa eta teknologia zere bai, ondo dago. Ondo. Esan bezala. Urrengo bitxor. Bai. Bitxorrek ere balio du. Primeran ekipo, mila esker, beste behin, esan bezala, beste behin gurean egoteagatik, eta urrengo ostegunen arte, printzipioz, Luis Txori, ez? Emango diogun gitarra. Bai, bestela jeloskor jarreko naiz. Mila esker, Shiba entzule animatu eta deskargatu eta jolastu. Ondo izan, ekipo? Agur. Aio.